Hola, soy Garazi, Super Pagola, y hoy haré un challenge. Esto me pidió Jaione Pavón. Antes de empezar, os voy a recordar la quedada de Zarautz, que será el día 29 de abril a las 5 en Lege Zaharren Enparantzan. Antes de seguir, os voy a leer la Biblia Lili Meri Erara. El domingo, que fue el domingo de Ramos, empezó la Semana Santa, o eso dijo el cura. Jesus zeramantela sorturik zetorren Simon izeneko zirenear bat hartu zuten eta gurutzea leporatu zioten Jesusen atzetik eraman zezan. Gizatalde handia zihoan haren atzetik, baina emakumeak ere burla joka eta negarrez harengatik. Itzuli zen Jesus haiengana eta esan zien: Jerusalemeko alabak, ez egin negarrik niregatik, egizue negar zeurengatik eta zuen umeengatik. Etorriko baitira honela esango zuen egunak. Zorionekoak agorrak haurrarik egin ez zuten sabelak eta haurrik hazi ez duten bularrak. Orduan honela hasi dira mendiei esaten: Etor zaitezte gure gainera eta muinoei estal gaitzazue. Egur hezearekin hau egiten badute, zer ez ote da gertatuko igarrarekin? Bai, zeramatzaten beste bi gaizkile ere, harekin batean hiltzeko. Buru ezurtegi deritzan lekura iritsi zirenean, han josi zuten Jesus gurutzean eta bi gaizkile harekin batera, bata eskuinetan eta bestea ezkerretan. Jesusek honela zion: Aita, barka iezaiozu, ez dakite eta zer ari diren. Txotx egin zuten haren jantziak zer norentzat. Herria begira zegoen. Agintariak keinuka ari zitzaizkion eta honela zion: Besteak salbatu dizkit, salba dezala bere burua Jainkoaren Mesias eta aukeratuta balin bada. Gudariek ere iheska egiten zioten ozpina emanez eta esanez: Judutaren erregea bahaiz, salba zak heure burua. Gainean idazkun bat ipini zion gerroz, latinez eta hebreeraz idatzirik: Hau da judutarren erregea. Gurutzetik zintzilik zeuden bi gaizkileetako bat irainka ari zitzaion. Hi ez al haiz Mesias? Salba zak heure burua eta salba gaitzak gu. Baina besteak honela esaten zion haserre: Hik ere zigorpe berean egonda ez al diok beldurrik Jainkoari? Guk ondo merezia diagu gure eginbeharretik, honek ordea ez dik inolako gaitzik egin. Gero esan zuen: Jesus, orio zaitez nitaz hori erreinura iristean. Eta Jesus berari: Benetan diotsut, gaur nirekin izango zara paradisuan. Bueno, ahora empezamos con el challenge. El primero será abrir este plátano con la boca y darle dos mordiscos sin manos, o sea que las manos atrás. Y. Pongo aquí y empezamos. ¡Ah! Parezco un perro. Ya habéis visto, ya he abierto, medio abierto, y le he dado dos mordiscos. La primera prueba, aprobada. La segunda prueba es comer esta galleta sin brazos. Esto es como un juego. Se pone aquí, ponemos la cabeza así y ponemos aquí y tenemos que hacer sin brazos comer la galleta. La ceja movemos y la mejilla donde tenemos la galleta. Es imposible. Ponemos aquí. Esto ponemos aquí y ya está. Tenemos que hacer sin brazos. Te tienes que echar en la nariz una gota. Tengo que poner aquí mi nombre. Y tengo que hacer sin brazos, o sea que será con la nariz. Echa un poquito aquí. Y tengo que poner mi nombre. Voy a echar más porque ya no pinta. Ya está. No sé si aprecia si pone Pagola, que es mi apellido. Pero bueno, al menos lo he intentado. Zumba sin brazos. La canción es Toma Pepinazo de Leticia Sabater y me pidió Dani Emas Divo. Y ahora los saludos más esperados. Cube Cuadrilla, Telleriko hirugarren B klasea, Iván Valde, decoradora de interiores, Andrea Compi de Domingo, Eneritz Amiga, Nora Guapa, Magdalena Montañi, Culos Amiga de Pau Goyenechea, Naia Rincón, Oier Sánchez, Niño Entrecejos, Gaizka Azkoitia, Manel Navarro, Levina Dijak, Kasia Mos, Iveta Mukotxian, Blanche Artistic, Isaia, Kerly, Loren, Lucie Jones y Mireia Oihana Saavedra, Madalen Azpitarte eta Guillermo Zabala, Tipoa, Monatitate, Isla, Delene, Zarauzko Lizerdiko hirugarren gela, Ander Mosquera, Ibai Azpeitia, Martina Urteaga eta Jone Aginaga. Oier Saavedra, <clears throat> Aitana Aranegi, guapísima eta nire hartza, Lizardiko Albait Urtsuarango arraunlaria eta Beteluko kantantea Oier Moreno, Aceglicerido, Marta Zabalegui, Ánimo por la muerte de su mascota Celia, Ikasle Zenita Goia eta Ruth Arriola, eta Suiza. Bueno, os voy a recordar otra vez la quedada de Zarautz, que será el día 29 de abril a las 5 de la tarde en Lege Zaharren Enparantzan. Hasta hoy ha sido esto. Ya sabéis, si os ha gustado este vídeo, dale me gusta, ponedlo en los comentarios de los saludos y temas, suscribiros aquí abajo, el botón rojo, subiros a mis redes sociales. Nos vemos en la semana que viene, que será otra vez lunes. Hasta la semana que viene. Agur.